Kodalet hitzak edalontzia esan nahi du iparraldeko euskaraz, baina egin ditudan bilaketetan beti kodalet dantza hitz bikotea azaltzen zait. Zuberoako maskaradaren dantza berezi bat omen da. Badute euskal dantzei buruzko atal bat. Agian antopatuko duzu. Hurrengo pinza. Noski, ezin da ireki kodea jakin gabe. Eta Arixelar jauna ez dagoenez hemen koordenatuak emateko teknologia lagundu beharko digu. Kasena Fanderea, gogoan izango duzu Basoa Fundazioa ilustrazio garaian sortu zutela Lapurdin. Seguru nago berehala ezabatuko duzula nire bisita zure memoriatik. Eta ez didazula beste galderarik egingo, ezta?